hasi behar gara prestatzen borraja, borraja egosia aparatakin, eta gero emango diogu bakailu eta piperrautxa bat ikutua. Ikutu bat. Hori da. Borraja da Nafarroan biltzen den berazki bat. Ez da oso ezaguna, baina barazki oso fina da, eta, bueno, platera goxoak ateratzen dira. Oso no. Ezango izkizut momentu batean osagaiak. Patata egozia, bakailaoa, ezpeletako piperra, baratxuria, eta borraja, gaurko protagonista. Hasiko gara lanean. Hasiko gara ja, pues. Patata igual txuritzen alduzu, Hori da. eta ni borraja garbituko dut. Belen Urrutia dugu elbetetarra. Eta badaezpada esango dizuet, berak esango du, elbete bastango ze ingurutan dagoen. Esan zuk, Belen. Bai, Baztanen berian dago, Elizondo hurbilean. Jakasi ez dago distantziarik, Elizondo eta Elbete bitarte. Eta, erran daiteke Elizondon berian gaudela, Bai, hortan arrazo duzu, Zerratikanik, Baztango herri batzuk ezagutzen ditut, baina beti pentsatu izan dut, Elizondotik pasatzen zanean, bera Elizondo bat bakarra zala. Ez, Orduan dago, aldamenian. Ondoan. Ondoan. Zubia pasatuta gero, segiden, Elbete. eta ja elbeten zaude, bai. Inguru polita. Bai, gainera zoragarria dago orain, Udazkenean, azkenean. gaur euria ari duelako, baina ateri egonezkeo, gara iona berta bisita juteko. Daude arbolak, osto kolore aldaketan, eta nizan orain dela astebete, eta pentsatzen eta astebetetik honeare aldatuko zela, ezta? Iziarri polita dago, baso guztiak, hori, kolore desberdinak hartzen ditu. Bai, sasoi honetan pintore haunitz etorretzen dira, pintatzera, margotzea, bai, baztan. Bai. Arras polita dagoelako. Eta, bueno, baztanera etortzeko sasoiak edozein sasoia ona da, Baina batez ere, udazkena. Hori da. Bai. Sasoi bakoitzak badu bere berezitasuna. Bai. Hombre, uda partean beti denbora hobekio. Eguna luzeo dela. Luzeago, argi gehiago. Hori da. Eta dena, baina, bueno. Bertan, bere jatetxeak izena du posada, elbeteko posada. Hori da. Bai, izan zen, bueno, Baztanen izan zen denbora bat herri guztiak posada zutena. Bai. Eta oraindik momentuz irauten dutenak edo, bueno, konpondu dutenak gu gara bat. Bestea badago Zigan ere bai. Bai. Eta bertze posada badago Erratzun, baina hori ez dago konpondua. Bai. Posadak esaten dira, nik jakin detenez, da herriko etxeak dute parte. Osa, nagusiak dira herri bertako... Hori da. 1804ean eraiki zen posada, eta elbeteko herriko partaidarena da. Hori da, 30 etxe badute parte posadan. Hori da. Bai. Denbora batez etzago nostaturik eta orain bezala, eta hor elkartzen ziren herrikoa, hori bere bazkariak egiteko, bere bestak eta dena. Inauteak eta... Inauteriak. Bai, hor egiten ziren denak. Eta oraindik ere bai, Oraindik ere bai. Elbete, nola den herri txiki bat, gure etxean egiten da kasi ia dena. Bestak, antolatu, gero aurraren eguntuntuna edo, hori da inautia baino lehen, egiten den besta, aurrena. Eta... Bai, festa ugari ditu eta festa bastan biltzarra da beste bat baita ere. Baita ere. Bai, Baztanderren biltzarra hori, Baztanen herriko elkartasuna adierazten duen besta da. Eta herri guztietatik ateatzen dira hori karrozak eta pixka bat bere eskaerak egiten edo pasatu diren denborak kontatzen, lehenagoko historioa, lehenagoko... Bai, bakoitzak eskaerak, eskerrak eman, eta horrela. Hori da. Eta hori dana, elkartzen zazte Elizondon bertan. Bai, Elizondon egiten da besta, eta hori, herri guztiak hartzen dute parte, ja orain, ja. Karroza bat edo igual biekin, Bai, besta oso polita da. Oso polita eta inguru polita. Bueno, pixkat lanien jarraitzeko.
bera bira zeundo idan borrajak Bai, garbitzen, igual garbituko dugu gurean. uretan pixka bat, pasako bai. ditugu, oso ondo. Eta gero patata, klak-klak, hola, Hori, hori bai. da, oso ondo. Bai, sekula guztia ateatzeko Vale, eta txuria gelditzeko. hori da. Demora gutxian, behira zenbat kontu kontatu ditugun, bastan inguruko kontuak, hori da. 15 herrik bat egiten dute, eta hiriburu bezala, herri handi bezala da, Elizondo bela, ezta? Elizondo, bai. Beran daude kokatuak, zerbitzu guztiak, bankua, jatetxeak, farmaziak, zuzenetxeak, bai. Dena zentralizatzen da pixka bat, dena Elizondo. Elizondon. Udala ere hor dago, Elizondon. Herri bakotxak ez du udalarik, bakarrik badugu, Elizondoko Eta udala Elizondon, denena da, eta bakarrik herrietan izaten da alkate juradoa deitzen zaiona, hori da herriko representante bezala, eta eskaerak egiten duena udalari. Ze behartasunak badiren herrian. Bai. Uste gure errazioko nahiko izango dela, odena nahi duzu garbitzea. Hau nahikoa igual. Nahikoa. Bueno, pixka bat igual gehiago. Pixka bat beste. Bai, eske gelditzen da pixka bat, urtsutzen da pixka bat. Bai. Hori da. Bai, nindugu pixka bat gehiago, momentu batean, ez. Oso ondo. Bueno, ben garbituko dugu, Bai, pixka bat. zatoz honei, iturrira. Hor bertan ez da, bota, bera, esker uretan ditugu. Zartu denak. Bai. Hemen daukazu ura irakiten, Bai, gatza pixka bat eta olio emango pitin digu. bat, olioa ere bai, o ez gatza bakarrikan? Olioa ez, gero Hori da, gero. gatza pixka bat. Zaron ja, botako dugu. Xamur-xamura daude, ez du denborazko ikan bihar egozteko, ez da? Ez. Izaten da, gainera, galditzen balime da al dente, Bai, ez hobeto. zaigu esola, Hori da. Vale? Gero, behin egozitakoan, ateatzen dituzu urotzea eta horrela? Urotzea, berde hori Ez mantentzeko, ez vale, mantentzeko. prestatuko dut hemen ura. Vale. Zenbat urte dara matzazue, posadakin? Ba, 1987an hasi ginen, beraz nik ustez, baditut gaizki atratzen kontuak, 16 urte. 16 urte badira, 16 urte. Bai. Zenarra eta biok. Bai, milek, bai. Eta aizpare bai. Aizpare bai. Aizpare bai hasieratik, bai. Zeure aizpa. Nire aizpa, Ana. Bai. Agian ere igual botako digu patata, bai, pixka bat. Zer nola bie batera egostu zan. Danak, ez da? Dena, bai. Hori da. Bai. Eta gero hemen errefritoa prestatuko dugu. Hori da. Nahi izanezko, zatitu egingo ditugu baratxuriak. Bai, egingo duguna da baratxuriak zatitu eta bertan egin hori gaineti botatzeko. Eta gero, olio berean egingo dugu frijitu bakailua. Ba, hori moztutatakotan, gaineti jartzeko, eta gero ja, ondarreko kuitua, ezpeletako piperrautzakin. Bai, ni hau nitz erabiltzen dut hau, sukaldean, zeren da piper bat pixka bat mina, ez sobera, eta ematen dio ikutu berezi bat platere. Eta kolore ere bai. Kolore ere bai, eta gainera, bertako produktua, ezpeletakoa, hurbilekoa, iparraldekoa, eta ni hau nitz erabiltzen dut, Ondo. Bitartean, egozi bitartean, nahi izanezko, hau negingo izut eta zu bakailua. Bale, hori da. Baratxuri zuretako, orduen. Baratxurien niretzako. Posadan zenbat bezeroentzako dakazu lekua? Bai, gutxi gora bera, 50 edola. Hori barruan. Barruan, bai. Bi komedore dauzkagu, bat handia eta txikia. Txikia liburutegi bezala bihurtu dugu. Hola jendean nahi balime du bazkaltzen ari den bitartean ere pixka bat irakurri, zerbait liburu bat edo. Bai, ze ondo. Bai, hori ematen dugu aukeran. Eta gero udaran terraza. Eta terraza ere bai badugu orain. Aurten ja terraza jarri dugu. Eta ongi, gustora. Lanean, bai. Ze ona, lana eta gainetikan gustora. Bueno, bai, eske lanean ez bazaude gustora, hobe zegotia. Horra jarriko dugu pixka bat bai, bota olioa. Eta gorritzen dituzu baratxuriak. Bai, gero gainetik botatzeko. Hori da. Gero baratxuriak atera.
Eta olio bertan, bakailua Bakailua frijitu, hori da. Egotzen denean pixka bat. Tapa badugu? Bai. Igual horrela lehenago egiteko, hori da. Ongi da. Zenbat kontu demora gutxian. Tapata guzti. Tapata guztia. Zenbat biztaldeko herria da, Elbete? Elbete izaintu 250 bat edola, 300 aldera. Gutxi gora bera, bai. Elizondok? 3.000. 3.000. Bai, dena bastan guztia osotara 8.000 edola 8.000. egituko da. Bai. Udaran gehituko da, Bai, kanpotarrakin. Kanpotarrakin. Bai, hau niz etxe rurala badira, eta Baita ere. kanpotarra hau niz etortzen da. Eta askoek baita ere badute etxea. Ez Baita egunero ere. bizitzeko igualez, baina asteburutan eta Hori da, honitzek, bai, bueltatzen dira, bueltatzen hiritik, Madriltik, Donostitik ere bai, hau niz badute etxea. Bai, bastango bizaleak, eta dutena bere udako etxea. Mantentzen dutena etxea. Eta, bai, eta hau niz mexikanoak ere bai. Mexikanoak ere bai, eh? Bai. Joan zirenak imigrante bezala, Hori da. Ameriketara, eta Mexikora eta bueltatzen direnak, ba hori, uda partian. Bai. Bai, hor ni dakiten ez, ni gutxi dakitez, baina hor bazen herria Bosate, Bai. indianuen etxia, eta Bai, Bosate da auzoa. hori da auzoa. Auzoa, arizkungo auzoa. Eta Bosate da fama hartu zuen hor bizi zirelako zagoteak. Agotea izan ziren, ba hori, zakit ze mendetan ez dut errain ongi, osakaso ez dut errain. Ez. Hoi, atra behar dugu, ez dena zerreko dira. Bai. Eta hor bizi izan ziren agotea izan zen raza maldita bezala. Bai. Beraiek ziren artesanoak eta ba hori, pixka bat normaledadetik ateratzen ziren jendea, ez? Eta ba, kanposantu ere batzuten bere leku berezia, elizatik ere sartu behar ziren bertzatetik, bazuten bere elizako aulkiak diferenteak, eta bai, ez nahasteko jende normalakin, eta bai, ela ziren. Bera alto igual dago? Altu egi? Bueno, kasuan, Etxe dut pixka bat. ez saltatzeko. Vale. Azierako berotasunia jarri, eta oan, lasai, pixkat, Bai, gutxitu diot. asko dat. Zenbat histori, Hain... Bai. Inguru txikian. Inguru txikian gainera, bai. Hor hemen ditugu bi tenedore, zarteska, Bueltak bueltak emateko. emateko. Zuk emango duzu? Bai. Ipiniko dut papel bat, zea platera, xurgatzeko paperakin. Hemen bertan, osune desunean honea ateako ditugu, Bai. ezta? Pizka bat gehiago azalaren partitik eta. Hau, platera edukiko duzu, borraja dauden garaian, ezta? Bai, bueno, orain normalki Bai, merkatuan beti dago. Beti dago. Bai, eta Nafarro partean bai. Baratzean gainera ateatzen dira, bai, nahi zen ezkero ere ateatzen dira. Zen kentzen duzu, baina lorearen naziak erortzen bai dira lurrera, Bera bere baitetik atratzen da. Bai, da planta bat oso erresa. Zuek baduzue baratza etxean bertan? Bai, txiki bat. Orain artio haundia zen, baina aparkalekua behar genuenez, kendu ginuen zati bat, eta bai. Eta... Hortxe nukitzen dituzue, tomatia, lekak... Etxeko tomatia, lekak, aurten manabarrak ez dupatu adibidez, borraja bai, kalabazin jaunitz, kalabazak, eta bai, azak, eta... Etxuga gutxi. Dena batera egiten dira, eta behar dut gehiago. Bueno, hau ateratzen aldugu. Banaka, nahi behar duzu honekin, zuen bezala. Igual horrekin hau Bai, dago. hori da, bai. Zue itzaliko du. Ikusi duzu, lehen da bizi, bero-beruan kolore pixka tardezan, eta gero zua jetxin deu, barru egiteko, ezta? Hau ez dezu gehiago Ez, aprobetxatuko. jazta. Bueno, gainetik, alguien Agian, bai. gorde, bai. Gainetik jorriko dugu pixka bat borrajari gero. Vale, Bai, etxen guztiko dut hori da. ostutzen, Hori ez. oso ondo. Borrajak Primeran dago, primeran dago.
Belen, atera. Bai. Hau da, gertatzen zaidana beti, Lurrundu. Ondake. Bueno, Nik oraindikan irakurtzeko bakarrikan erabiltzen ditut. Pixkanaka. eta nola uzten dugun igualagien, berotuko dugu pixka bat oli honetan. Hau berotzen jarri, Berotzen jarri. berotzeko, Bai. bestela. Eta ja, listo. Bale, borrajaren zalda gorde egingo dugu, ezta? Salda gordeko dugu, minerala hauniz badulakoz, osasunandako arrasona delakoz, eta erabiliko dugulakoz edozein plateretan. Bai, bihar, etzi, horrelago. Hori da. Hori da. Entzun dakat, gibelarentzat dela oso ona baita. Bai, omen. Parrandein ondoren, gero urrengo goizean borrajan ura eran eta sendatuta, ezta? Hori da. Zakit zuzenean hola den, baina, bueno. Baina guia? Gibelentzako ona barin bada, hoxe zango. Hoxe. Hori da. Ja, Bai. egongo da? Ziozu, hortxe. Vale. Orduan, olioak badu, baratxurien zaporea eta bakailuaren zaporea ere bai. Zondo. Orduen, Gainetik refritoa bota berrian, bertan dugu ikusi bertan. duzu, Hori da. Eta gero ja, plater batera. Hoxe bera? Hementxe bertan, aurkeztuko dugu gure lehendabiziko platera. Hau zakit nola izaltzen den. Hola, ikatziko duzu pixkanaka. Bai, ez? Bai. Goituta gaude zu handiakin eta desberdina da. Baina, Desberdina da. Puntu hartzen zaio pixkanaka. Borrajak beti du lana garbitzeko orduan. Azalak, Bai, gero berez errezeta erresa da, Erresa da. Egitea, bai. Askori kostatzen zaio, garbitzea eta hori da horretxek ematen du, baina ikusi ezue, kontu kontari, ze azkar garbitu ditugun. Eta gainera orain ja, dendetan eta borrajak ja garbiak zatituta. Ja, ez dago Bai, beste saltzeko modu erraz bada, ez da? Hori da, ez dago aitzakirik ja orain borraja ez jateko, Jateko. Orain bakailua. Itxura, polita. Zuek nola esaten ez, itzela. Ez, itxura ere bai. Itxura. Bai. Argazki bat aterako diote, Eta orain piperra hutsa pixka bat. motore ipiniko dugu. Piperra hutsa, eskeletakoa. Parraldeko ikutuarekin. Hemen dugu gure lehendabiziko platera. Borrajak, baratxuria, bakailua eta patata batzukin. Orain, dastatu baino lehen, gure xefaren azken ukitu esango dizuet. Borrajak garbitu eta zatitu. Patatak zuritu eta zatitu. Borrajak eta patatak uretan egozi. Baratxuriak oliotan frijitu. Bakailao zatiak oliotan frijitu. Osagai guztiak platerean aurkeztu eta espeletako piperra hutsarekin apaindu. Gaurko lehendabiziko platera, itxura honekoa. Borrajak, patata zatia, bakailua bere piperra hutsaren ikutuarekin, eta guztia, barrura. Itzen, bastango, barazki hauek, primerakoak. Gaurko lehendabiziko platera egin dugu, eta bagoaz, bigarrena egitea. Zerrote da, bagatoz segituan.